Bueno, txapela eta txapela jantziko duena hautatzea. Bueno, ta horrezaz aparte, txapelketa da bersolaritzari astindu bat, berritu bat, arnaz aldi bat, elkarteari indar xautze handi samarra, beste astindu bat, eta asmatu beharko genduke, ba, txapelketak ematen duen energia guzti hori ba, ondo geureganatzen eta baliatzen indartsuago bukatzeko hasi garen baino. Aurreneko kanporaketa fase horietan puntia-puntian ibili dira emakumezkoak. Ez zait gustatzen emakumezkoak esan da hola uztea, ze ematen du ekipoka ari direla emakumezkoa batetik eta bestetik norbanako gizonezkoak eta hori ere ez da hola, ez? Txapelketan bakoitzak bereari arre egiten dio eta emakumezkoak dira ba, nahikari ane eta bestea eta bestea eta bestea norbanakoak dira denak. Iruditzen zait bat seguro izango dela. Bigarren bat izatea, ba, ederra litzateke, jendeak nahi duela iruditzen zait. Baina nahi gustatuko litzaidake ba, epaimai honen iritziz, dagokion eta egokitze zaizkion gaiak eta egiten duen saioaren arabera, ba, ongien aritzen dena joatea. Ez da erreza umorea arinkeriarekin edo gauza arinagoekin identifikatzen dugu eta txapelketan jendearen buruan dago ba, gauza trascendentalak, serioak eta puntuatzen duela eta ez da erreza, baina asko gustatzen zait adibidez agin egiten ari dena egiteko gaitasuna txapelketan ere ez galtzea eta bereari eustea eta nik animatuko nuke edozein ba, umorea egitera eta gizarte honek gero eta gehiago behar du umorea eta umorerik ez daukanarekin ez dago inora joaterik. Beraz, aupa umorea eta txapelketan ere bai, dudarik gabe. Behar bada batzuk ba, ariko dira edo ikusten dut ari direla, baina ez dago edozeinen esku hori egitea ere eta iruditzen zait bakarkako gaietan bueno, ba, lekua aurkitu ezinik ere ibili dala jendea. Lehenengo fasetik bigarrenera iruditzen zaite gaiek tuerka buelta bat gehiago eman da datozela eta horrek ere bueno, zailtasunak azaleratu ditu jendearengan. Iruditzen zait nahi izatea eta lortzea beti ez dagoela denon esku eta kosta egingo zaiola jendeari. Bueno, hasteko ikusi nahiko nuke. Hori hortara ere iritsi egin behar da. Hori bat eta seguro beste modu batea ze orain gustatzen zait txapelketetan eta txapelketako saioetan ba joan alde zaurretik ordu erdi bat lehenago edo eta kartzelara joan, bersolariekin egon, gero mahaira joan epaileak, aurkezleak. Iruditzen zait ba, besarka bat eman egin behar zaiela, jende hori goltza gainera igo eta ostra, bere bat egiten aritzen da urduri eta bueno, hor gaudela ez, berarekin eta ez dagoela sekula bakarrik jakin dezala. Ez dut gogoratzen peto gorria jantzi dudanik, baina
izaerazko petogorria barruti daramat eta elkartea sortu zenetik elkarte gintzan eta berso gintzan ere bai, bersolaritzan ere bai, horrein naiz. Eta aurrera ere, alaxe, segin nahiko nuke nire bizitzako proiekturik goxoena eta erakargarriena zait, hau. Eta asko ematen dit, enioke hola eta hola utzi nahi, eta bere parte sentitzen nahi.